Arratsaldeon, ongi etorri prentsaurreko honetara. Zinemaldiaren 78. edizioan gaude eta gaur Supernova filmaren taldeko kide batzuk dauzkagu, zuzendaria Harry McQueen eta ekoizlea Kristen Golder and Emily Morgan. Txalo bero bat beraientzat, hasi horretik. Vale, y ahora pasaremos a la ronda de preguntas. Galderak hartu aurretik, nik bat egin nahi nuke, hasteko. Bai, lehen galdera bat daukat, beraz, zuzendariari egin nahi nioke, baina nahi baduzue, ekoizleok ere erantzun dezakezue. Filma ikusita, narrazio bat aurkitu dut, nire ustez, erabat heldua dena. Badirudi, eskarmentu batetik abiatua dela, 30 urte elkarrekin daraman bikotorri dagokienez, eta baita ere, dementziaren ondorioz bizi duen egoera oso berezi horretan, guztia oso erreala. Nire galdera izango litzateke, nola heldu zara horra, hain gaztea izanik, ez? Sorkuntza prozesua nolakoa izan da horra heltzeko? Bueno, eskarmentu personaletik asko dauka film honek, baina baita ikerkuntza prozesu luze bat ere. Urteak eman ditut dementziari buruz ikasten, arlo zabalean, baina batez ere dementzia goiztiarraz. Eta prozesu horretan jende asko ezagutu dute dementzia daukatenak, bere alderdi guztiekin, eta nik uste dut nire esperientzia hunkigarrienetako bat izan dela. Eta hortik dator filma denbora intentso horretatik, hainbeste denbora pasa dudanez dementzia dugan jendearekin. Bai, film heldua dela esango nuke, maitasunari buruzkoa da, bizitzaren une jakin batean gertatzen da. Era honetako filmik maitasun romantikoa, garai hortan nola bizi den, gai hori hartuta ez dira film gehiegi egin. 50-60 urteko garai horretan, eta bueno, hortan zentratu naiz. Brasildik galdera bat, niretzat ezinezkoa zen David Lean eta hitz egin gabe, ezta? Ez da ezinezko amodioi buruzko filma bat, baina nik uste dute hor badagoela tradizio bat, zinegintza zinema britaniarran, ezta? Eskerrik asko galdera horregatik. Bueno, nik badakit tradizio hori egon badagoela, eta gai aukitzen duten filmak egon badaudela, baina ni beti saiatzen naiz zerbait berria edo originala egitea, ezta? Berezko balioa daukatena. Horregatik, zinema mota horretako historia oso hartzen duzu, baita road movieak ere, ze hori ere ikusten baita film honetan. Eta saiatzen zara hori guztia hazten, eta zuk egin nahi duzuna egiten duzu, sortu duzun mundu txiki horretan, eta saiatzen zara bere izaera propioa ematen, ikusten dut oso garrantzitsua dela. Zerotik abiatuta historio bat sortzen baldin baduzu, eta hori egiten duzu, zure gidoia, zure obra sortzen duzunean, hortik abiatuta egin behar duzu, alegia zurea propioa berezkoa balio duena, naiz eta referentzia puntu horiek hor dauden.
Kaixo, zorionak. Ni jakin nahi nuke bukaeraz zertxo bait, ezta? Interpretatzeko modukoa da, badakizu zer gertatzen den edo ez zara hortan saiatu ere. Ba oso galdera ona da hori. Ez dut uste hori pentsatu danik zer gertatzen den filmaren ondoren, eta benetan diotsuet. Ez dut uste alako garrantzirik daukanik. Eta ez da inoiz izan, ez da gidoia idazten hasi nintzenean ere. Zer saiatu nintzen egiten film honekin, maila orokorrean nik zineman daukadan interesa da opari bat eskaintzea ikuslei. Beti ere testu inguru zabal batean. Filmaren amaiera zabal ikusten baldin baduzu, ez baduzu osatzen, ordun ikusle bakoitzari uzten diozu istorio hori beraiekin etxera eramaten opari bat bailitzan. Eta nik horrela lan egiten dut, uste dut kontzeptu hori ederra dela lortzeko gai baldin bazara edo ondo egiteko gai baldin bazara. Zaila da oreka mantentzea, ez da nahikoa adieraztea, nahikoa erakustea, baina ez gehiegi ere. Zer iruditzen zaizue zuei? Zer iritzi duzue amaiera horri? Nik uste dute hor potentziala handia dagoela, alegia amaiera posible asko daudela, baina ez dakit zein dudan gustukoen, egia esateko. Kaixo, zorionak, film honengatik. Gustatu zaidan gauzetako bat izan da Collinen eta Stanleynen arteko harremana. Nolakoa izan da sorkuntza prozesua harreman horri dagokionez, aktorei dagokionez, horrek bere baitan beste gauza asko hartzen ditu, ezta? Alegia pertsonaia bakoitza eta aktore bakoitza. Bueno, zoragarri izan da bi aktoreekin lan egitea, argi dago. Humiltasun handiko prozesua izan da, hasteko esan behar dut lagunak direla, aspaldianik ezagutzen dutela elkar maite dute, eta lagun minak dira. Proiektu batean hori lortzen duzunean, jada, eski horrek ekar dezake osagai emozional zuzen bat, elkar ezagutzen dute, eta beraz hor jada badago kimika bat. Horregatik, pertsonaiek atzean daukaten historia horrekin lan egin behar duzu, eta gero kimika erabili behar duzu, pertsona horiek daukatena, eta gero hori pertsonaietara eraman, ezta? Gizaki diren aldetik lotzen dituen maitasun hori pertsonaietara eraman behar duzu, horri heldu eta hori garatu. Ze alde dago pertsonaien eta aktoren artean, horiek badira, olako nabardu batzuk badira, eta horietan lan egin genuen, horiek landu genituen. Eta saiatu ginen pertsonengandik aldentzen, alik eta gehien, baina erabilgarria zen hori erabiltzen saiatu ginen, eta pertsonaietara eramaten, espero dute erantzeko niola, zure galderari. Brasil, eken, gehienetan, historio romantikoetan, maitalek hitzak partekatzen dituzte, zure filmaren kasuan isiluneak partekatzen dituzte. Ze zentzu edo, ze esan nahi daukate isilune hoiek, ez? Colin Firthekin eta Stanley Tuccirekin ari zarenean. Bueno, niretzako isiltasuna egia da, hori horrela ikusi izan dut beti. Eta pertsonaiek elkar ezagutzen dutenean, bai, asko hitz egiten dute, baina bizitza errealean hainbeste hitz egiten dute, 20 urte daramatzazunean, pertsona batekin behar bada ez daukazu halako beharrik, hitz egiteko halako beharrik, ezta? Eta horretaz asko pentsatu nuen gidoia prestatzen ari nintzenean. Eta kontuan izan nuen, zinemaren indarrari dagokionez, indargunetako bat dela bitarteko bisual bat dela, ezta?
elkarrizketen arteko tarteak egon badaude, hor azpian badago zerbait esaten ez dena, eta hori oso interesgarria da. Noski, zaila da hori lortzea, hori ondo egiten lortzea, ez dut esango gu lortu dugunik, baina hortan bai zentratu gara hasieratik. Eta muntaketa osoan zehar, gidoiaren idazketatik, eta baita postprodukzioan ere. Alegia, ze soinu dauka, ze hots egiten du isiltasunak berak, ezta? Nik uste dute hor ñabardura asko egin behar direla, ze isilune asko dago film honetan. Eta ze isilune da zein baino markatuago edo handiago, ezta? Bai, egia da filmaren parte dela. Isiltasuna eta isiluneak. Hausnarketa bat egin nahi nukenik, hemen maitasun istorio bat daukagu, baina azkenean bizitzaz hitz egiteko balio du eta baita heriotzaz ere. Heriotza hor dago, etengabe hor dago airean, ezta? Ni jakin nahi nuke nola lortu duzuen edo ze oreka bilatu nahi izan duzuen bizitzaz eta heriotzaz hitz egiterakoan. Eta jakin nahi nuke baita ere, hemen eztabaida bati bide emana izan diozun, duintasunez bizitza bukatzeko kontu horri, gai horri. Bueno, espero dezagun oreka hori egotea, maitasunaz hitz egiten duzunean bizitzaz ari zara eta heriotzaz ari zara. Esango nuke 3 osagai horiek elkarri lotua daudela, gauza bera direla azken batean. Baina zerbaitetaz badiardu film honek, gai potolo ez ari garenean, hori da giza esperientziaren alde unibertsala. Beraz, bizitza, maitasuna eta hiltzea, nik uste dut hori denok bizi dugu. Hori danak bizitzen ari gara, horregatik horre garrantzia izan du hasieratik. Merezi du esatea baita ere, gai horiek guztiak aztertu nahi dituzunean, hain potoloak izanik, saiatu behar duzu alderdi mikrokosmiko batetik egiten aztertzen. Lortu behar duzu ikusleak inbertsio emozional bat egitea pertsonai batekin edo birekin, ezta? Eta orduan gai potolo horiek modu naturalean etortzen dira, ez daukagu egoera behartu beharrik. Bigarren puntua. Bai, niri interesatzen zait hautuak egiteaz hiltzeko une horretan. Eta, bueno, ez dakit beste herrialdetan zer gertatzen den, baina Erresuma Batuan ez dut uste posizio egokian gaudenik oraindik gai honi buruz modu helduan, modu zintzoan hitz egiteko, alegia zer egin nahi dugun heriotza hurbiltzen denean, edo bizitzaren amaieran, ze legea modu jakin batean markatuta dago, eta bai, espero dut inspirazio iturri izatea horretaz hitz egiteko, nola zaindu, nola elkar zaindu bizitzaren amaierara hiltzen ari garenean. Gai oso garrantzitsua da. Besteak beste, eta bereziki orain bizi dugun egoera honetan. Platoan asko hitz egin dugu gai horretaz, baina nik hemen aurkeztu besterik ez dut egin nahi izan egoera hori, egoera konplexu batean, eta gero ikusleari dagokio esatea zer egingo lukeen edo zer iruditzen zaien gai hori edo nola bizi duten gai hori. Kaixo, ni berriz ere. Natura ikusi dugu zure filmean, irudi asko ikusten dira, paisai horiek guztiak zergatik aukeratu dituzu? Besterik gabe ederra zirelako edo bazegoen bestelako arrazoirik? Ni errealizatzailearen moduan mikroan eta makroan zentratzea gustatzen zait. Eta iruditu zitzen garrantzitsua zela paisaia erabiltzea. Ez bakarrik alderdi dramatikoa azpimarratzeko, ze, bueno, paisaiak harrigarriak ziren.
Eta horregatik balio zuen gai nagusiak azpimarratzeko. Baina hemen, historio badaukagu, autokarabana batean gertatzen dena, eta alderdi mikro hori ere ikusten ari zara, beste edertasun makro horren aurrean, ezta? Eta ari gara baita ere, bizitza amaitzen ari zaion norbaiten bizitzaz, eta iruditzen zitzaidan pertsona horrek gurutzatu egin behar zuela paisaia hori azken aldiz ikusten ari balitz bezala, eta iruditu zitzaidan hori oso indartsua zela alderdi emozionaletik, baina, bueno, itxura ere ederra da, itxura ere oso polita da. Teresa, jakin nahi nuke baita ere, ekoizlek nola ikusten dituzten gai hauek, ez da, egia da filmak mikro eta makro mailekin lan egiten duela, baina baita ere, azkenean, bueno, bi aktore oso garrantzitsu ditu, Big Pope argazkian, alegia hor talde indartsu badago atzean. Eta ni jakin nahi nuen nola lagundu duzue Harryri prozesu honetan zehar zen nolako esperientzia bizi izan duzuen. Mikro eta makro gaiei dagokienez, nik uste dut aktore makroak dauzkagu, baina mikro leku batera eraman ditugula. Dick Pogue bezala, ez da? Argazki zuzendaria da. Denok arrazoi pertsonalak zirela medio iritsi gara proiektu honetan, oso modu intimoan landu nahi izan dugulako. Zer antziko zenuk ez zuk, txestan? Bai, Harryk oso argi zeukan ze film egin nahi zuen, nola ikusten zuen, eta gure lana zen modu bat aurkitzea hori besteko eta talde bat sortzea horren inguruan, modu ahalik eta onenean egitea. Dick Pope aukeratu genuen, bueno, aukera ezin hobea izan zen, Harry Dickekin lan egin zuen lehenago, ekoizpen diseinatzailea ere, harrigarria da, ia ikusezina da, baina daukan eragina filmean zehar, nabarmena da, ezta? Horregatik talde bat sortu nahi genuen, zertarako Harryk berak egin nahi zuen filma egin zezan. Kaixo berriz ere. Oraingoan izenburuari erreparatu nahi dio, nik uste dut oso indartsua dela. Nola aukeratu duzue izenburu hori eta zer esan nahi du filmaren inguruan? Oso literala izan da, oso simple, oso erraza izan da niretzat. Stanleyren pertsonaia irudikatzen du. Xehetasun aspergarrietan sartu gabe. Supernova hil egiten den izar bat da, eta lertu egiten da, eta hori da galaxia batean ikusi dezakezun izar distiratsuena. Tasker horixe da. Izar distiratsu bat da, ez da, argiztatu egiten du gela oso bat, ez da, bera sartzen denean, eta gainera pixkanaka heriotzara hurbiltzen ari da. Iruditu zitzaidan hor alderaketa oso simple bat zegoela, baina horrezaz gainera leihoa irakitzen dira, ateak irikitzen dira gai handiago hoietara, ez da. Tasker bere heriotzari begira dago, eta beraz, hausnarketa bat egiten ari da, zergatik dagoen hor, alegia makroari begira jarriko gara berriro, testuinguru zabal horri, berari buruzko izenburu bat dela esango nuke. Bale, bi galdera gehiago, lehenbizikoa. Argi geratzen da amaieran ze nolako musikaria dan Sam. Ni jakin nahi nun ze nolako idazlea zen Tasker, eta zu zeu aktorea zara. Uste duzu lan hau eginda gero zure etorkizuna aldatuko dela First eta Tutxekin lan egin ondoren? Horrelako jende harrigarriarekin lan eginda gero
asko ikasten duzu, asko ikasi dut nik ere, noski film hau egin bitartean, bi hauekin, Colinen eta Stanleyrekin asko ikasi nuen interpretazioaz, aktore izateaz, eta baita zuzendari izateaz ere. Harritu ninduen zenolako konfiantza zeukaten nigan. Benetan elkarlan ederra izan da, irekia, oso polita. Nik uste dute hori besterik ezin diozula eskatu aktore bati, eta zuzendari bati, beraiekin lan egiten duzunean. Beraz, berriz esango dut, asko ikasi dut biengandik. Ze autore mota izango litzateke Tusker? David Sedaris ezagutzen duzu, behar bada, bueno, alako norbait, divertigarria izango litzateke, barregarria. Ze alakoa da, bera, baina ez dakit sakon hausnartzen duen horietakoa, ez dakit beste zer referentzia izango litzateke, baina Sedaris antzeko norbait izango litzateke. Neri bereziki gustatu zait, pelikulari dagokionez, baina baita prentsaurreko honetaz ordu erdi daramagu. Hontaz hizketan, eta inork ez du galdetu homosexualitateaz, eta, bueno, badirudi, ja gaindituta dagoela, kontu hori. Alegia, gaia modu bat ere ez problematikoan dago kokatuta. Hor jarrera politiko bat dago? Erabaki horretan? Bai, ala espero dut. Ez politikoa izatea espero dut. Bai. Nik uste dut film bat egitea berez dela, ekintza politiko bat. Baina berriz ere nik uste dut film honetan unibertsaltasunaz ari gara hizketan, maitasunaz, eta hori da guztia. Ez zeukan inolako garrantzirik ze genero, ze sexualitate zeukaten, noski, argi neukan hasieratik, sexu bereko bikote bati buruzko film bat egitea eta ez aipatzea alderdi sexuala iruditu zitzaidan berritzailea zela eta bai izan zela ekintza politiko bat eta arruntak diren, normalak diren gauzak zenbat eta gehiago normaldu, ordun eta hobeto egongo gara gure gizartean. Eta nik uste dut artearen lana horixe dela. Hori da helburua. Gustatuko litzaizuken edo bertan bizitzea gustatuko litzaizuken gizarte baten irudia sortzea edo marraztea. Ez duzu beti lortzen, baina keinu bat egin behar dugu eta nik uste neurri batean hori lortu dugula edo behintzat hori markatzea nire filmean. Beste galdera bat, bai. Beraz, edo zein zuzendari gustatuko litzaioke bi aktore hauek izatea bere filmean. Baina badago zerbait bereziki beraiengan pentsatzera eraman zintuena? Protagonista horiek edo pertsonaia horiek egiteko? Egia esateko Shane Bagan eta Tristan eta Emily honetaz aritu ziran, aktore batzuk aipatu zituzten, denbora asko aritu ginen hontaz pentsatzen. Nik neukan gogoan pertsonaia amerikar bat. Eta kastinean zehar denbora eman genuen, Britaniarrak Britaniarra etzen aktoreren bat ekartzea edo pertsonaia bat ekartzea. Pentsatu genuen biak Britaniarrak ez baziren, orduan bestelako energia bat etorriko zela, beste ritmo bat izango zuela. Behin erabaki hori hartuta,
Stanleyrekin hitz egin genuen, eta zorionez Gidoia oso gustatu zitzaion, berehala gainera, gero elkartu ginen, gauzak oso azkar joan ziren, eta Collinen oso laguna da. Eta berak iradoki zuen Collinengana jotzea. Eta noski hori garrantzitsua zen, jada elkar ezagutzen zuten aktoreak, harreman bat zutenak, aldez aurretik eta bar eta bar. Baina horrelako lan intimo bat egin behar baldin baduzu, nik uste dut askoz hobea dela jada lotura bat duen jendea aurkitzea. Orduan berak Colin aipatu zuenean, guretzat berriz zoragarri izan zen. Niretzat beginepin, eta oso azkar joan zen hortik aurrera. Bai, nik uste dut bitxia dela, ze azkenean ezin duzu beste pertsonaia bat irudikatu. Eta horretara iristen bazea, orduan erabaki egoki hartu duzula iruditzen zait. Zenbaitetan hori prozesuaren amaieran besterik ez duzu aurkitzen, baina orain iruditzen zait ezin zela beste inorri izan, oso organikoak dira eta benetan oso humil sentitzen nahi zaien parte hartzearen aurrean. Mila esker.